lanaren esparruan nola eragin eta bertan ze ikasbide ere izan ditzakegun aztertzen ari baldin bagara, ondorengo geldialdia lanbide heziketaren esparruan egingo dugu. Zalantzarik ez dela esparru gakoa da, giltzarria da lanbide heziketa izan ere, lan munduan normalizaziorako pausuak egin behar badira, bertan begi bat jartzea ez da sekulan sobera izango, egin kontu, bertan formatzen ari direla, ondoren lanaren mundura jauzia egingo duten ikasle eleanitzak, beraz, profesional eleanitzak izango direnak. Gainera, bertan, esparru horretan, baliabide asko ere sortzen dira eta termometroa ez ezik, eragiteko lekua ere badela bistakoa da. Horixe da gure ondorengo gonbidatuaren espezializazio esparrua. Olatzi Mendizabal zuzenbidean lizentziaduna da, esperientzia handia du gainera praktika juridikoaren esparruan, baina gurera dator lanbide heziketako irakaslea delako eta lan prestakuntza eta orientabidean espezializatua gainera. Don Bosko lanbide heziketako ikastetxe integratuko irakaslea da eta horrez gainera teknika berrikuntza zentroko ikas-enpresa proiektuaren koordinatzailea ere bada. 2 urtetik ona, gutxi gora bera, lanekin elkartearen kudeatzaile lanetan ere badabil. Berak emango dizkigu beraz, horretarako gakoak lanbide heziketako praktikaldia eta prestakuntza duala. Olatz, nahi duzunean, zure atxanda. Egun on denoi eta eskerrik asko topaketa hauetara gonbidatzeagatiken Laneki elkartea eta baita ere lanbide heziketari tarte bat eskaintzeagatik. Lanbide heziketako praktikaldiak eta prestakuntza duala izenburupean gai hartuta hitz egingo dut. Eta hasiera batean lanbide heziketa euskaraz orokorrean azalpen batzuk emango dizkizuet gaia kokatzeko eta ondoren arlo sozioekonomikoa edo gaurko gaiari lotutako lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egitasmoei buruz azalpen batzuk emango dizkizuet. Pilarrek aipatu digun bezala, lanbide heziketan etorkizuneko ikasleak trebatzen ditugu, ikasle eleanitzak etorkizuneko profesionalak, lanbidean aritzeko. Komunitate zabala gara, 180 ikastetxe ditugu Euskal Autonomia Erkidegoan zehar, eta ikastetxe horietako zikloak dira anitzak. 26 lanbide arlo hartzen ditu, eta lanbide arlo horietan zikloak dira industrialak eta baita zerbitzuetako zikloak. Beraz, lanbide esparru zabal baten formakuntza edo ikaskuntza ematen dugu lanbide heziketan. Arrakastatsua dela aipatzen da, bai komunikabideetan eta baita ere gure komunitatean lanbide heziketa Euskal Autonomia Erkidegokoa Europan erreferentziazkoa dela. Europa mailan ez ezik, baita ere mundu mailan ezaguna da. Baina, arrakasta horren gakoa baita ere esan behar dugu, edo arrazoietako bat dela lantokiekin, ikastetxeek lantokiekin egiten duten elkarlana. Elkarlana ez ezik, elkar eragileak gara, elkar elikatzen gara. Eta horren adibide bat nagusia da lantokiko prestakuntza eta duala. Lantokiko prestakuntza eta duala da ikastetxetik lantokirako lehenengo saltoa. Eta lantokian heziketaren zati bat egiten dute gure ikasleek. Ikas prozesuko parte dira lantokiak. Eta horregatik gaurko jardunaldi honetan azpimarratu behar dugu, salto hori, lehenengo kontaktu hori sustatu behar dugula, hizkuntzaren irizpidea txertatuz, euskeraz egin dezaten. Orduan, lantokiko prestakuntza eta duala argitze aldera bi kontzeptu desberdina dira. Lantokiko prestakuntza ikasleek derrigorrez lantokian egin behar duten ikasgai bada eta 300 eta 360 ordu egingo dituzte. Ikasgai bada, modulo bada, derrigorrezkoa. Aldiz, dual modalidadea aukerazkoa da eta ikasleek 1300 ordu egiten dituzte lantokian, ikasten esan dugun bezala.
matrikulazioari dagokionez, kokatu gaitezen Lanbide Heziketan euskaraz ikasten dutenak, gaur egun gutxi gora behera Euskal Autonomia osoan 40% edo direla. Ikasleen 40%ak ikasten dute euskaraz. Informazio gehiago nahi dezuenak, badaukazue Laneki kanalean bideo bat, Lanbide Heziketako sailburuordetzako Nikolas Sagartzazu planifikazio zuzendariarenak, eta bertan agertzen dira datuak, matrikulazio datuak, azken urtetako datuak. Esan behar dugu, Lanbide Heziketako sailburuordetzak 2017 eta 2018an Euskara plana txertatu zuenetik, Euskarak igoera bat izan duela. Duela 7 urte 20% zen euskaraz ikasten zuena, eta gaur egun ikus dezakezue, urrengoan, barkatu, adieraziko dizuet, ez daukat PowerPointa, adieraziko dizuet 40% dela gutxi gora bera euskaraz matrikulatuta ditugunak Lanbide Heziketan. Eta lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiteko beharrezkoa izaten da instruktorea euskalduna izatea. Hau ere argitu nahi nuke. 4 aldagai edo mailatan kokatzen dugu lantokiko prestakuntza euskaraz egitea, baina derrigorrezkoa bakarra da, eta da instruktorea euskalduna izatea. Beste aldagaiak, 2. mailako batean izango genduke instruktorea euskalduna izatea eta harrera ere euskaraz egitea, 3. maila batean aurreko biak eta dokumentazioa eta aplikazioen erdia euskaraz izatea, eta azkeneko maila batean aurreko 3ak eta lantaldearen erdiak euskaraz egitea. Orduan, lehenengoa da ezinbestekoa instruktorea, hau da, ikasleari lantokian lanbidea erakutsiko dion pertsonak euskaraz egin behar du, eta besteak izango dira, nolabait, mailaz igotzeko, lantokian mailaz igotzeko, kalitate mailaz igotzeko lantokiko prestakuntza eta dualeko jardunaldi hori ditugun aldagaiak. Aipatu dugu 40% dela Lanbide Heziketan euskaraz ikasten ari dena. Baina, lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiten dutenen datuak hartzen baldin baditugu, erdira jesten gara. 23% daukagu ikasgai hori edo lantokiko egonaldi dualeko hori lantokian euskaraz egiten. Eta hemen, argi eta garbi, lan ibilbidean euskararen ibilbideak etena du. Eta hor eragin behar dugu. Ikusten dezuenez, lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz azken urtetan mantendu egiten da. 20% portzentai horretan. Eta urtez urte aztertu dezagun ze gertatzen den. Gehienak, enpresa gehienek, instruktorea bakarri jartzen dute euskalduna. Baina, konturatzen baldin bazeate 2017an, 2. talderik handiena lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiten duten enpresek mailarik goreneko mailan egiten da. Hau da, instruktore euskalduna jartzen dute, harrera euskaraz egiten diete, dokumentazioa eren erdia eta aplikazioen erdia eta lantaldearen erdia. Horrez zer esan nahi du? Badagola komunitate bat, Joanek aipatzen zuen bezala, enpresa komunitate bat, euskaraz zerbitzu osoa ematen ari dena. Eta hori mantentzen da azkeneko 4 urtetan. Datuek adierazten diguten bezala. Horrez zer esan nahi du, hemen eragiteko aukera dugula. 4 maila hauetan, enpresako euskararen normalizazioan eragin dezakegu lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz bultzatuz. Aldagai horiek bultzatuz. Eta aipatu dugun datu hori, maila goreneko lantokiko prestakuntza eta duala egiten duten lantoki horiek gehienak zuek zarete, administrazio publikoa, udalak, eta baita ere beste administrazio publikoa. Baina, kontzientzia hori hartu behar dugu. Egiten ari zareten zerbitzu horren kontzientzia
hartu behar dugu eta hor eragin zenezakete. Hortik proposatzen dizkizuegun gomendioak. Hau da, lanbide heziketako ikastetxeekin administrazio publikoak lankidetza egitea. Lankidetza zuen erakundean instruktore euskaldunak identifikatu eta praktika egonaldi horiek zuenera ikasleak eramateko. Baita ere, udalerrietan sensibilizazioa egitea, bai udalerri horretako merkataritza, kirolgune, enpresa, osasungintza eta abarrekin instruktore euskaldunak identifikatu eta ikasleak arditzaten. Hor, bidelagun izango gaituzue Laneki elkartea. Laneki elkartea 2003an sortu zen, eta sortu zuten lanbide heziketako ikastetxeek, Ikaslan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa eta ETELek. Hau dana, lanbide heziketako sailburuordetzak sustatuta eta bultzatuta. Diputazioekin, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako diputazioekin lankidetzan aritzen gea arlo sozioekonomikoan proiektuak aurrera ateraz. Baita udalekin ere, Uruntzaldea eta Debagoienako udalekin. Eta hainbat enpresekin. Gure egiteko nagusia da materialgintza. Lanbide arlo guzti horietako materialak sortzea eta jakinbai.eus webgunean irakasleen eskura jartzea. Beste hainbat baliabide jartzen ditugu gizartearen eskura lanbideetako materialak sortuz eta webgunean denen eskura. Lanbide arloetako hiztegia ere badaukagu eta hor lanbide arlo guztietako terminoak agertzen dira. Baita ere, arlo sozioekonomikoan baliabide ditugula aipatu dugu eta horietako 4 aurkeztuko dizkizuet. Zuei baliagarri izango zaizkizuelakoan. Lanpres gida, lehenengoa. Lanpres gida ikastetxeentzako gida bada eta hemen jasotzen da informazioa lantokiko prestakuntza eta duala euskeraz egiteko baliabideak emanez eta informazioa emanez. Azpimarratu nahi dut lanenpres gida. Gira hau lantoki edo enpresentzako sortua da. Eta hemen informazio guztia ematen zaie lantokiko prestakuntza edo duala egiteko. Bizkeus eskuliburuaren bidez, zerbitzu hobeago bat emateko euskaraz ez dakien hiztunarentzako hurbiltzeko baliabideak eta informazioa ematen da. Eta mahai gainekoare badaukagu, eta honekin zerbitzua edo harrera euskaraz emateko gakoak ematen dira. 4 baliabide hauek eta beste batzuk doainik gure webgunetiken hartu eta zabaltzeko gonbitea egiten dizuegu. Udaletatik baliabide hauek sortzen lagundu zenezakete eta zabaltzen. Eta bereziki lanenpres gira, hau baita gaurko gaiari lotutako gira edo interesatzen zaigun gai honen informazioa jasotzen duen gira. Eta honekin lehenengo zatiari bukatutzat ematen dut, eta euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko egitasmo batzuk aipatuko dizkizuet. Kokatu gaitezen, atzo aipatu zen baitare jardunaldi honetan bertan, euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko plana argitaratu berri duela, onartu berri duela Eusko Jaurlaritzak, eta hor bertan lanbide heziketari helburuetan garrantzia ematen zaio. Batetik, behar ditugulako etorkizuneko ikasle eleanitzak eta hor lanbide heziketa ardatzean hartu behar dugu, bertan hezi behar ditugu ikasle eleanitzoiek. Euskaraz ere badakiten ikasle etorkizuneko profesional horiek. Eta beste helburuetako bada ikasketa dualak eta praktikak bultzatzea. Aukera gehiago izan dezaten praktika horiek euskeraz egitea. Eta honek jartzen digu markoa, baina marko hau aurretik ere lantzen ja urteak daramatzagu bai Arabako Foru Aldundiarekin Lanabes egitasmoan, Bizkeus proiektuaren bidez Bizkaiko Foru Aldundiarekin lanean eta
Lanbide Heziketa eta Lantokiko Prestakuntza Duala euskaraz Gipuzkoako Foru Aldundiarekin bultzatzen. Eta hor, iazko egitasmoa azpimarratu behar dut, euskaraz talentua gara proiektu pilotua jarri genuelako Gipuzkoan martxan iaz burutu genuen eta aurrerago sakonduko dut bertan egin genituen ekimenak. Aipatu behar dizuet, zigilu bat ere sortua daukagula Lantokiko Prestakuntza eta Duala euskaraz egiten duten lantokientzat. Zigilu hau banatu zen hainbat lantokietara eta digitalean ere badaukagu. Eta hau ere, honi ere zabalkundea eman zaio. Enpresek, lantokiek identifikagarri jardezaten ikusteko leku batean zerbitzu hori ematen dutela adierazteko. Bestalde, iazko urtean lanekiko jakinbai.eus webunean geomapa bat egin genuen. Geomapa hontan kokatzen dira Euskal Autonomia Erkidegoan Lantokiko Prestakuntza eta Duala euskaraz eskaintzen duten enpresak, lantokiak. Eta bilaketa aurreratu bat dauka. Hau da, probintziaka, lurraldeka eta lanbide arloka kombinatuz topatuko ditugu lanbide arlo eta lurralde hortako lantokiak. Eta lantoki bakoitzak bere webunerako lotura eta informazio osoa dauka. Esan behar dugu, hemen, lehen aipatu dugun komunidade hori badagoela. Komunidade zabala da. Baita ere egiten ditugu hizkelan topaketak eta bertan lanbide heziketako ikastetxeak lantokiko arduradun, udal arduradunekin lana eta lanbide heziketa euskaraz jardunaldiak egiten ditugu elkarrekin harremanean eta aurretik aipatu dugun elkarlan horretan aurrera pausoak egiteko. Eta hizkelanen oroigarria ematen zaio Lantokiko Prestakuntza eta Duala euskaraz egin den enpresa bati eta lanbide heziketa euskaraz sustatzen duen enpresa bati. Horren adibide dira aurten oroigarria jaso duten Kodesintas enpresa eta baita ere Kabia Foru Organismo Autonomoa. Eta azpimarratu nahi dut Kabiak adibide, ekarri nahi dut ona, adibideak, Kabiaren adibidea, beraiek lanerako kontratazioan langileen hizkuntzaren perfilean euskara txertatu zutelako, lanbide heziketako ikastetxeek zikloak euskaraz eskaintzera eragin zuen. Orduan, elkar eragin hori da alde batetik besterakoa eta bestetik joan etorrikoa da ikastetxe eta lantokien artean. Eta horrelako adibide bat baino gehiago ditugu. Eta hori da aberasten gaituena. Euskaraz talentua gara egitasmoari heldu behar diogu. Egitasmo hau Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta beste erakundeekin jarri genduen martxan, eta aurkezpen bideoa jarriko dizuegu horregin ziren ekimenak ikus ditzazuen. Aurrera! Martxan da Euskaraz talentua gara proiektu pilotua Gipuzkoan. Proiektu integrala da, ikasle, ikastetxe eta lantokiak besarkatzen dituena. Ikasketak euskeraz egin nahi ditut. Orain arte euskeraz ikasi dudanez, lanbide heziketa ere euskeraz ikasi nahi dut. Nik modulo erdixe euskeraz indet eta nahiko nuke praktikake euskeraz egitea. Helburua lantokiko prestakuntza eta duala toki gehiagotara zabaltzea da. Ikasketak euskaraz ditu, eta gustago litzaiguke enpresak laguntzi pixat ikasketak euskaraz ditu. Duala euskeraz egin nahi nuke. Laneko prestakuntza euskeraz egin nahiko nuke. Arloko praktika onak zabalduko dira. Baliabideak emango zaizkie lan prestakuntza eta duala euskaraz egiten dutenei edota egitera animatzen direnei. Euskaraz lan egiteko baliabideak badauzkagu. Horien artean,
hiztegi teknikoa, lan-tresna informatikoak euskaraz erabiltzeko aukera edota hizkuntza paisaia euskalduna. Guk bezero elean hitzak ditugu. Horregatik, zerbitzua hizkuntza ezberdinetan ematea aberatsa dela iruditzen zaigu. Horregatik, euskaraz dakiten ikaslea behar ditugu. Ikasleek euskaraz jakitea enpresantzat ona da. Lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiten duten ikasleek ezagutza berri bat ekartzen dute. Orain arte lana euskaraz egiteko prestatu naiz, eta horrela egin nahi dut. Lanean ere euskaraz egin nahi nuke. Lantalde euskalduna daukagu eta komunikazioak barrura begira euskara hutsezkoak edo elebietakoak izaten dira. Kanpora berriakoa berriz eleanitzak. Horretxegatik langile eleanitzak behar ditugu. Euskara sendotzen laguntzen digute ikasle euskal hiztunek. Proiektu pilotuan izango ditugu hizkelan, autodiagnostikorako tresna, geomapa, hitzaldi tertuliak eta entzute elkarrizketak. Euskara balio erantsia da lan munduarentzat. Euskaraz talentua gara. Egitasmo zabala egin genuen aurreko urtean eta aurten ere jarraipena emango diogu egitasmo honi. Iaz azpimarratu nahi dut nola egin genituen hitzaldi tertuliak bai lantokiko arduradunekin, alkateekin, zinegotziekin eta teknikariekin. 4 eskualdetan egin genituen hitzaldi tertulia horiek. Eta ikastetxeetan ere izan ginen ikasleekin, baita aipatu den bezala irakasleekin ere. Aipatu nahi nizuet azpimarratzeko autodiagnostikorako tresna bat sortu dela egitasmo horretatik. Eta udalei egiten diegut gonbitea autodiagnostikorako tresna hau zabaltzekoa. Zer da autodiagnostikorako tresna hau? Galdetegi bada. Lantokiek erantzungo dutena, galdetegi labur bat, 28 galdera ditu, baino oso erraz erantzuten da. Eta honekin, lantokiek jasoko dute euskararen egoera bere ikastetxean nola dagoen, bere lantokian nola dagoen, eta adieraziko dio lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz zein mailata dagoen, aipatu ditugun, 4 maila horietan zein maila dauden. Eta tresna honen bereizgarria da proposamenak egiten dituela maila horietan sakontzeko eta igotzeko eta hobetzeko. Tresna hau zabalduko dugu eta zuen eskura, udalen eskura jarriko dugu laizter. Aipatu, maila horiek igotzeko zuen laguntza eskertuko genuke. Eta egitasmo honetan baita ere egin genuena esan Gipuzkoan erreferentziazkoa ziren praktika ona jaso. Ikastetxeek elkarteekin egindako lankidetzan udalekin eta garapen agentziekin baita ere, ze hemen klabeak bai dira garapen agentziak lantokia eta ikastetxeen arteko lankidetza horretan, egindako proiektuak bildu genituen bideo formatoan eta zabaldu genituen. Laneki YouTube kanalean dituzue ikusi eta zuek ere zabaltzeko. Bukatzen joateko dirulaguntzen ildoari aipamena egin nahi diot. Badira erakundeak, adibidez Bizkaiko Foru Aldundiak, lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiten duten ikaslearekin erlazionatutako aldagaiak lantokian diruz laguntzen dituztena. Adibidez, instruktorea euskaraz jartzea edo dokumentazioa euskaraz jartzeko kostuak finantziatzen dira lantokiko prestakuntza eta dualeko ikasle horren aritik. Badira udalak hildo beretik jarraitzen dutena, adibidez, atzo hemen bertan izan genituen Oarsoaldeko garapen agentziako egitasmo bat daukagu hemen, eta Oarsoaldeko udalek lantokiko prestakuntza eta duala ikasleak euskaraz egiten badu Oarsoaldean lantoki batean, diru laguntza ematen diete finantziazioa web orria itzultzeko, hainbat dokumentazio itzultzeko eta abar. Hau izango litzateke
diru laguntzaz egin dezakeguna aldagai horiek, enpresa bateko aldagai horiek euskaraz jartzeko. Eta bukatzeko, hildo horretatik, adierazi nahi dizuet, importantea dela udalek parte hartzea, bai aipatu diru laguntzetan, baita ere egiten duzue udalerri askotan ikasleak euskara ikasteko ikastaroak finantzatu, eta hori ere oso baliagarria zaigu. Aholkularitza teknikoa sustatzea lantokiei zuen bidez baita ere oso interesgarria iruditzen zaigu, eta nola ez, lehen aipatu duguna, lan enpresgida, autodiagnostikorako tresna, eta lanekik bide honetan sortu dituen baliabide horiek zabaltzen laguntzeko eskatzen dizuegu, eta guztion artean honi bultzada handi bat emateko asmoarekin. Eta, hementxe bukatzen da nire saioa, galderen baldin badaukezue, eskerrik asko. Eskerrik asko, Olatz, eta galderak bai, iritsi dira bakarren batzuk, eta berehala horiek azalduko ditugu, gogoratu, oraindik aukera duzuela, nahi izan eskero Zoom plataformako txataren bitartez, Twitterren ere, udaltop 13 traolarekin ari gara, beraz, hortxe duzue, zuek ere parte hartzeko aukera. Goazen beraz, egindako galderekin. Bai, kaixo, Olatz. Hemen dugu galdera bat, zuri zuzendua, esaten du, D-ereduak azken 10 urteetan izan duen gorakada ez dela lanbide heziketara nolabait iritsi. Esaten du, idatzi duenak, 0,15ko igoera soilik antzematen dela. Eta bitartean B-ereduak 1%tik 1,20%. Aber, ze iritzi ezun honen inguruan, zer dela eta? Hor egia da, datuek adierazten dutela, lanbide heziketa euskaraz ikasleak matrikulatuta ditugunak, oraindik 140% ditugula, eta orduan, D-eredua derrigorrezko hezkuntzarekin konparatuta, hor badago eten handi bat. Horren arrazoiak, bat baino gehiago izango lirateke, baita ere lanbide heziketako ikasleen perfila, nola ez, baina nik usten dut, heldu behar diogula datu honi, eta da azkeneko 5 urtetan, bilakaera izan dela, gorantzko joera badagola, egia da ikastetxetatiken bultzatzen dela D-ereduko matrikulazioa, euskeraz matrikulatzea ikasleak, eta horren adibide dire, atzo bertan, EAGik ere egin zuen publikoki lanbide heziketa D-ereduan matrikulatzeko gonbitea, eta beste ikastetxek ere lan horretan ari dira. Orduan, pixkanaka bagoatz, eta sailburu ordetzatik ere bide horretan jarraitzeko asmoa adierazten dute. Orduan, salto egin behar dagoela eta hortan lanean jarraitu behar dela argi dago. Guk lanekitik zer egingo dugu, irakasle horiek klaseak euskaraz eman ditzaten, materialak sortu eta baliabideak sortu eta laguntza eman, hori da gure egitekoa. Beste galdera bat, lan prestakuntza euskaraz egiteko orduan enpresari deserosotasunik sortzen zaio zein traba jartzen dute? Nola konpensatzen duzu, Hor harreman estua egoten da enpresa eta ikastetxearen artean. Orduan, lantokiko prestakuntza eta duala euskaraz egiteko ikasle bati egonaldi hori egiteko lantokian, aldagai bat baino gehiago kontutan hartzen dira. Eta hor, ez dira traba gehiegirik egoten, izaten da, egoera aztertzea. Hemen importantena da, lantoki horiek identifikatuta edukitzea, ea ze instruktore euskaldunak dituzten. Eta hori klabea da. Hizkuntzaren irizpidea sartzea egonaldi horietan. Eta hori garbi izan behar du enpresak. Eta irizpide hori nolabait egonkortu sistematizatu egin behar dugu. Eta ikastetxeetan berdin. Eskaera bilatzen diogunen ikaslari
lantokian egonaldi hori, hizkuntzaren irizpide hori ere aintzat hartzea. Eta hor, elkar ulertuko dute, ze gizarte eleanitzean bizi gara eta hizkuntzak kudeatu behar ditugu, nahita ez, eta ohituta gaude bakarrik, horren kontzientzia hartu behar dugu denon artean. Bai, hirugarren galdera bat, ea udal eta administrazioetatik kanpo, euskara planak dituzten enpresetan, kooperatibetan, ote dagon duala eta praktikaldia egiteko halako enpresen bilaketa sistematikoa. Alegia euskeraz nun egin ote daiteken, adibidez lanitzeko diru laguntzeta aurkezten dian enpresetan, edo beste batzutan aukera hori egon badagona, baina bilatu egin behar dana enpresa horiek erakarriz, ez? Ia hortarako lan sistematizaturik ote dagoen. Hori lankidetza bidez egiten da, eta ikastetxe eta lantokiek egiten dutena da. Egia da, sistematizazio hori ikastetxe ulertu behar degula, eta hor zer esan handia izaten dute udal eskualde horretan sortzen diren foroek baita ere. Badaude sektoreko foroak eskualde batzutan, edo garapen agentziekin eta udalekin elkarlanean sortu diren bilguneak, eta horrelako foroek ahalbideratzen dute guzti horren komunikazioa bertan egitea eta emaitza hobeak izatea. Orduan, alde horretatik sistematizazioa ikastetxea eta lantokien arteko harremana izango litzake, baina hori lagundu egin behar dugu sortuz foro edo gune batzuk komunikaziorako. Eta azken galdera badago, galdetuz, ia ikaslea enpresa juten danean, ote dagoen halako harrera protokolo idatziren bat, zeinean hizkuntzaren aldagaia nola kudeatuko da, bai praktikaldian eta bai oroar, ia hori ote daukazuen eredurik edo zerbait idatzirik ote dagoen. Bai, eta galdera hori, den galdera, eskerrik asko galdera guztiengatik, baina honekin azpimarratu nahi dut hor daudela lan enpresgida, lanpresgida eta sortutako ditugun gidak, informazio guzti hori bertan dago, jakinbai.eusen badaude dokumentuen ereduak deskargatzeko doainik, eta erabili, zabaldu eta informazioa behar badezue laneki elkartearekin harremanetan jarri eta emango dizuegu. Olatz, azkeneko galdera. Erreza egiten altzaio ikastetxeari praktikak egiteko enpresak topatzea? Hori ikastetxei galdetu beharko geniek, baina nire impresioa da, urte batzutan erresagoa izan dela eta beste batzutan ez, eta argi dago ilazko urtea, hor eten handi bat izan zela praktikal egonaldiekin, lantokiko egonaldiekin, baina bestalde batetik egia da lantokiek zerbitzuri ematen dutela eta jarraitu nahi dutela, eta hortik baitare ekartzen dute informazioa edo heziketa berria. Azkeneko puntako edo azkeneko ikasketak dituzten ikasle horiek ere ekartzen dute berrikuntza enpresara. Eta alde horretatik eskertzekoa da ematen duten aukera. Eta jarraituko da honekin, hau indartsu dago eta gero eta modalidade gehiagotan sustatzen ari da duala lantokietan. Hauxe guztia, gehiago egongo ginateke, ze honek izpiderako asko ematen du, zalantzarik ez da elkarren mesederako ere badela ikasleentzako, baina baita ere enpresarentzat eta kudeaketa aurreratuaren bidean sartzen ari direlarik, hizkuntzen kudeaketa ere ezinbestekoa da enpresentzat. Beraz, bideo honetan gehiagotan ere hitz egingo dugulakoan mila esker Olatz, emandako azalpen guztiengatik. Eskerrik asko zuei.